Goi-mailako zentroan izartu nintzen, 2013an mundialera junda gero, eta gisa da saltoa dala zure kirol maila hobetzeko, ez? Soia zara dituzu medikuak, fisioak, gaztero, logela ipintzen dizute, beste kirolari askokin zauz, ezagizu kirol ambiente baten zauz, goizeko 7:00 edo azten ginean entrenatzen, 10 arte edo, eta hortikan juten nintzen nire gelara ikastera, bazkaldu, siestatxo bat, eta gero berriz entrenatzera, 3:30 hasi eta 7:30 arte. Orduan hori izaten zen azkenean egunerokotasuna. Entrenau, ikasi, deskantzau, jan eta gehiago entrenau. Hasi nintzen 8 urtekin, baina egeriketa sinkronizatuan. Eta gero 14 urtekin, nire entrenatzailea matraka ematen, por favor, pasate a la natación, por favor, pasate a la natación, zesaten zidan oso ona nintzela, ze daukot eskuko eta hankeko hiperestensioa. Lehenengo urtean, ja Espainiako txapelketara joan nintzen. Arrarua zan hain goiz destakatzia, esaten zidaten bestiak, pues a este ritmo, iritsiko zea ja joko olimpikoetan, ni sinistu nun. Eta azkenian, etorri zan denboraldi bat, ez zela horrela. De repente, estankatu nintzen, hauek gezurra esan diate. Esan diate, iritsiko naizela super goiz, eta hori ez da egia azkenian. Eta iritsi zan momentu batian, que nos chocamos contra una pared, eta ez nituen ez da markak iten, ez nintzen iristen lehenengo marketara. Eta psikologo batera jun nintzen, laguntzeko, eta hobeto, askoz hobeto. Tristen ninguen, ze era como que había fallado nire gurasoei, nire entrenatzaileei, nire lagunei. Eskatzen zoia zure buruare gehiago, eta alda benean ematen dizu, ez? Edo aldozu, baina, azkenean nik uste dut 2015an ikusten nintzen olimpiadatik oso hurbil, eta nik uste dut obsesionau nintzala pizkat, obsesionauta ez baneuan, nik uste dut pizkat gehiago, eta ni, hasi nintzen pizkanaka konstienti izaten, ni deskanso bat behar negala, ez? Mentalki. Ni fizikoki oso ondo neua, baina mentalki nik ikusten eban tope batera aldu nintzala, eta ezin eban deskantzau, ezin eban loin, eta olako gauzak ansiadia eta sentitzen hasi nintzen. Nik sentitzen eban, kirolari bezala hobetzen nindoala, baina gerozta gauza gehiago lagatzen hoiala pertsona bezala, ez? Hori alegintzen nintzen isiltzen eta jarraitzen, ez? Lanian jarraitzen. Makina bat bezala, urte horiek izan ziren bezala, ez? Makina bat bezala, kasu askorik ezin, lan hain eta berre heltzen zaran, ez? Obsesio bat, garbi euki behar da, bizimodua erabat ezberdina dela. Zaindu behartzea, elikaduran zaindu behar dezu, loin behar dezu, ezintzea kalean ibili zure lagunekin besteak festetat akuteianen, hori garbi euki behar da. Orduan, batzuentzat seguraski obsesio izango da, baina beste batzuentzat izango da, ni egiten nahi detena, eta hori lortzeko, hau da nere bizimodua. Eliteko kirola niretzat ez da osasuntxua. Ez fizikoki, ez mentalki. Ez azkenian era osasuntxu baten inaldozu, baina inguruak ez dizu laguntzen era osasuntxu baten itzen. Hau da, helburuek niretzat ez dizute laguntzen kirola era osasuntxu baten itzen, ez? Gurpila gerozta hundixaba, obola gerozta hundixaba itzen doia, eta fokua gerozta enfokau hau, dakazu hor, eta beste guztia galtzen zoiaz. Eliteko kirola ez da osasungarria. Eta buruarentzako ez da, gorputzarentako egia esan ez, baina orain txarde ondo nago. Orduan asko galdetuko dizut eta zertarako zaude orduan hor? Ja, askotan nire galdetzen den, baina oso ondo, eske asko gustatzen zait igeriketa egitea, oso ondo pasatzen dut, sensazioa oso ona da. Azkenean, sensazio hori ez dut euki inoiz beste gauza bat egin. Niretzako lehiaketak dira munduko gauzarik onena.